ardura desberdin mordoxka bat izatea tokatu zait, sektore desberdinetatik pasatu naiz, eskualde desberdinetatik, eskualdeko dinamikak edo eskualdeetan lanitia zergan ere ezautu dut, horrek, esperientzia horrek balio dizure zuzendaritza ardurak izateko. Eta, nik uste hori da, eman ditena dela, sindikatun errealitaten eta sindikatun zeregin eta funtzio inguruko argazki osatu bat eukitzeko, hori dela gehien bat ikasi detena, eta gero nik ere esango nuke, Rafa Diezen garaietan sartu nintzen zuzendaritzan, da behan gandik ere, asko ikasi nun, eta gero ondoren, haino etxadiden garaietan, tokatu zaigu zuzendaritza goitik bera berritzea, eta oso urte zaiek tokatu zaizkigu, iaia zuzendaritza osoa, eta belaunaldi aldaketa oso baten gendun, 2008 urten, udaberrin, eta 2008ko udazkenetik aurrera, krisi sakon bat etorri zen, eta horrek ekarri duna da, kongresuan hartu genituen erabaki guztik, hankaz gora jarri zizkigun, eta birmoldatzen jumarri izan genuen, eta ibilbidea, ez da xamurri izan. Egoera langileen ikuspegitik oso latza da, eredu kapitalista basati baten baitan gaude, politika neoliberal hutsak inposatzen zaizkigu, eta horrek eskatzen duna da, gaur egungo eredu ekonomiko eta sozial honetan, ez da bizigarria, ez da jasangarria, eta guke lehenik eta behin nintzen duguna da kapitalismoarekin daukagun talka hori berrezaugarritu nolabait esatearren, ez? Betiko kapital lana eskema klasikoetatik planteatzen duguna da kapital bizitza terminoetan itzin behar dugula. Zergatik esaten duguna hau, ze honek igual azalpen bat eskatze dugu. Lehenik eta behin, garbi da hona da, sistema kapitalistak langileon gandik plusbalia ateratzeko doken elementuik nagusina edo bitarteko nagusina da lan harremanen prekarizazioa, soldata eta lan baldintzak askartuz, baina gaina horrei aldamenean jarri behar dugu edo kontutan eduki behar dugu, lan guztien aitortza bat ez dela egiten, lan produktiboak eta lan erreproduktiboak bereizten diela, horrek esan nahi du zaintza lanen zamagoainik bai emakumeon eskutan erortzen jarraitzen dula, gaina emakumeok ere lan mundura inkorporatu ganean edo sartu ganean lan munduan bigarren mailako langile bezala sartu izan gara, prekaritate eta saltuago gauzkagu, soldata bajoago gauzkagu, lan baldintza askoz kaskarragoak. Lan munduan ematen den prekarizazio horrekin gaina ez da babes sozial sistema egokirik garatuta. Gurean azkenean Estatu Espainiarreko eredu berdina kalkatu izan da edo ekarri izan da honea, eta Estatu Espainolean inoiz ez da behar den bezala garatu izan ongizate estatua, eta gaina azkeneko urtetan hainbat murrizketa jasan izan ditu, bai osasunean, hezkuntzan eta bar. Eta gaina, ikusten duguna da, zerbitzu publikoa, nola idien merkantilizatzen, privatizatzen, eta guzti horri ere gehitu behar diogu naturarekiko ematen nahi den ustiapena edo txikizioa ez dela sostengarria ez dara terminoietan gaur egungo eredua planteatzen orduan. Guzti horrengatik planteatzen duguna da, ezinbestekoa dela beste eredu ekonomiko eta sozial bat. Gaur egungo eredu honen baitan lau gauza aldatuta ezinezkoa dela langileontzat onurasko ateratzea. Eta hortarako ikusten duguna da behar ditugula bitarteko juridiko eta politikoak behar dugula erabaki ahalmen osoa gure eskutan eukitzea. Azken batean behar dugula estatu propio bat, euskal estatu bat, errepublika izango dana eskuratzea. Eta hori ibilbide bat den emaitza izango da, buru jabetza prozesu bat martxan jarri beharko dugu, horrea iristeko, eta hori gure erronka nagusik. Horrekin batea, langilegoa erabat zatituta dago, erabat txikituta dago, eta guk gure ekintza sindikala pixkat berritu nahi dugula, ez bakarrik momentu honetan soldatapeko langileen egoerari erantzuteko, baizik eta langile kolektibo guztiei erantzuteko, eta langile klasearen berrosak eta hori edo bada gure lehentasunezko ardatzetako bat. Bai guk, elak kongresua ditugu 2017 honetan, kongresutara segun eta ze testuingurutan iristen zean, kongresuak izan aldi bide baten sakontzeko edo kontrako orako. Eta guretzako, kapitalarekin daukagun ofentsiboa hortan, beste lana harremanetan ematen dien prekarizazio gora guzti horre iteko. Eta baita ere, behar dugun eraldaketa sozial hori, aldaketa politikorik gabe ezinezkoa dela sinisten deulako eta buru jabetza prozesu bat behar deula sinisten deulako, guretzako helarekin aliantza horietan sakontzea gure apustua da, oso garrantzitsua da, eta ponentzietan ere horren aldeko apustu bat egiten dugu.
Eta gu bai bilatzen genuen zen ez bakarrik ponentzietan hori jasotzea, baita ere kongresura iristea beste testuinguru baten, beste garai, beste giro batetan iristea bi sindikatuok gure kongresuetara, ez? Eta komunikazio bide bat berreskuratu da azken hilabete hauetan, eta bai esan dezakegu hori mintzat lortu deula.